Kaixo, gaur erronka bat aurkeztuko dizuet, joko bat, escape rooma. Joko murgilduta, teknologiak historian zehar Euskal Herrian izan duen garapena ikasiko dugu. Ni naiz eta bera ane da nire lankidea. Laurian denbora makina dugu eta ane historian zehar galdu da, ez dakit zein urtetara joan den. Orain hartzeko, kontrol sistema bidez zein urtetan dagoen jakin beharra daukat. Oina laborategiko ate guztiak itxita daude eta ezin dut denbora makinara iritsi. Lagu iezadazue erronkak gainditzen, ateak irekitzen eta ane zein urtetan dagoen jakiten. Azken ba, ekin lanari.